Nahi badezu bai. Arratsalde hon eta eskerrik asko etortzeagatik. Dakizuen bezala, gaur Asier Altunak kontatutako zinea saio bat egingo du Karmeleren sorkuntza prozesua gurekin partekatzeko. Pentsatzen dut soberan ezagutzen duzuela Asier, baina hala ere sarrera txiki hau prestatzeko elkarrizketa bat entzun dut. Dakizuen bezala Zinemira saria eman zieten aurten Telmo Esmanal eta Asierri. Eta nik ez nekiena zen, elkarrekin lehenengo txotx kortoa 87an egin baino lehen, Asier makinista zala rodajeetan eta Telmo Esnal egoten zala produkzio lanetan, ez? Eta asko gustatu zain jakitea, hori, zinea barrutik eta rodajeetan ezagutu eta gero, baina teknikari gisa, oker ez banago hori 87an, erabakizuten zergatik ez dugu guk egingo zerbait, ez? Eta horrela kontatzen duzue gutxienez, baina txotx lehenengo kortoneko oso ondo funtzionatu, jarraitu, eta gero 2005an izan zen Aupa Etxebesteren momentua, kasu horretan ere Telmo eta Asierrek elkarrekin egina. Eta asko dakizuen bezala, hori Euskal Zinearentzako izan zen oso momentu garrantzitsua, ze aspaldin etzela luzemetrai bat euskeraz bakarrik egiten, eta gainera bakarteleran horren ondo funtzionatu zuena, ez? Eta orduan, niretzat Asierrekin hitz egitea beti interesgarria da, ze iruditzen zain nolabait bizi izan zutela momentu bat, agian zirudiela zinea egitea posible zela bakarrik Madrilen, eta bapatean hemen ere posible izan zen, ez? Gero ja 2000 eta, txuleta gindet, 11an bertxolari, 15an Amama, eta urten Karmele. Osea, que hasi aurretik, batxalo bero bat. Eskerrik asko. Bueno, mila esker. Egia esan, ni tekniko bezala lanian nebilenean ez naban pentsatzen sekula horrelako Karmele bezalako pelikula bat ingo nunik sekula, ez? Eta bueno, da, uste dut oso polita eta berezia, gaur egun bizitzen ari garen egoera bizitzen egotia, ez? Euskerako, hau, zarataka da behaz. Euskarazko zinemagintza, ez? Dago momentu berezi batean. Uste dut Karmele bezalako pelikula bat nik ez nun planteatzen oin dela, handia ikusi nun arte edo, ez? Moriartyren handia ikusi nunean, derrepente ikusi nun, posibilidade bat, garaiko historiak kontatzeko, Hala ere, nik ez dut pelikula hau, Karmele pelikula egin, garaiko pelikula bat egitea nahi nebalako. Nik ez dotola funtzionatzen normalian, ez? Nik egin eban pelikula hau, hasi nintzen pixkate pelikula hau imaginatzen egin leikiela, historiak harrapatu nindulako, ez? Eta gero, eman zian posibilidadiak, produzio aldetik, horrelako presupuesto handiko pelikula bat egiteko. Eta hori, euskarazko zinemagintza, zaila, esan nahi komertzialki nola ez da hain erreza zabaltzea, horrelako pelikulak egitea privilegioa bada, nik uste dute suerte duen gaudela, euskaldunok, eta alde horretatik, polita da ere, euskaldunok ikusle bezala ere eukitzia aukera, inbeste pelikula berezi, proposamen ezberdin, hasi berriak, veteranoagoak, eta batez ere, uste dute posibilidadia zine hona ikusteko, ez? Hori da, sentitze dutena, eta, alde horretatik, oso posinago, eta, eskerrik asko, gonbidatzearren, Karmeleren tripak erakusteko. Berez oso ondo etorri jat, zeren nabil bueltaka, ez? Pelikula aurkezten bai Euskal Herrixan, bai Astelenean Valentzian egon ginen, sineste zina zelako, sinefilo asko dagoen, eta badago munduan jendia, asko maite duena zinea eta mimatzen da bana, ez? Zelako 3 proiektzio egin genituen Valentziako zinema batean, da zinema hola hundi bat, ez? Liz izeneko zinema,
14 sala dazkate eta hori, 3 kolokio, 3 aurkezpen da, 3 solasaldien genituen, eta bakoitzean 300 lagun zeuden, ez? Eta denak oso interesatuak eta oso polita, ez? Eta, bueno, esaten nabilena hori, ez? Nola etortzen jaten ondo, de repente, ordenatzeko nire materiala, ez? Zeren pelikula honekin eramatxe ditut, idazten hasi nintzen eta ja 5 urte, eta, bueno, aurretik, liburua irakurrita, eta ja, baina erabakinunetik, pelikula nahi nebala egin, ja 5 urte pasaia, eta ez da izan pelikula bat oso erresa ere, nahiko komplikazio handiko pelikula, garaikoa, herrialde ezberdin asko, jantzitegia, folklorea, gauza asko, ez? Eta, izan da politxa, gisa esan, eman diotela pare bat egun, pixkate, revisatzeran daukaten materiala, eta, bada oso politxa, porque pixkate hausnartu egiten dozu, bai, ez? Ariketa honekin, eta, alde horretatik eskerrik asko, ondo etortze jat, ez? Lehengo gauza esan nahi neban esan, pelikula hau nundik sortu dan, edo, ez? Behin, Kirmen Uribe eta neu, lotzen gaitu Aitzola Aramaio zinemagileak, ez? Badakizu Aitzola Aramaio hiltzela bapatean, bihotzeko bateatik, ez dakit, ointxe bertan ez dakit noiz, baina, ordutik, Kirmen eta nik laguna geha. Ondarrun elkartu gilanan, Aitzolen inguruan, eta eurak montatze zeben Marabili Sormen Festivala, eta, kulturaren inguruan eta beti jun izan gara, ez, bertara. Eta egun baten, Baskalo oste batian, esan zoztan nola seinalatuz bloke batzuk, bloke handi batzuk, porque Ondarrun blokez betia dago, seinalatu ziren bloke batzuk, eta esan zoztan hor, zegoan etxe bat, Antzosolo izeneko etxe bat, eta 1950 inguruan, arrantzale batez zua eman zotzan, bere eskuekin eraikitako atunontzi bati, bai? Eta ni hola, ez, harrituta bezala, eta irudia ja guztau jaten, ez, arrantzale batek zua ematen diola, arrantzontzi bati, ez, da, bera arrantzalia familiakoa da, eta ja amua bota zoztan, Kirmenek, uste hor. Orduan hor, ikusi noan, beti, zuakin arlazionatuko pelikulak, beti gobalazten Tarkovski bat, ez? Tarkovski dazka bai El Espejo eta El Sacrificio, eta, zua, eta gainera hori, ez? Ruralakin, mundu nekazal giroan, edo natura singuratutako zuteak, ez? Eta beste hainbat pelikula, eta, guztau jaten irudia, eta gero, komentau zoztan bebai, nola, horre geratu zen eskeletoa edo, zutea eta gero, handik han geratu zen betirako, ez? Eta esan zuztan, herriko ume guztiak han jolazte zebela. Eta izan txala, hori, ez? Eta ja hor ikusten eban, transmisioa bezala, ez? Umea jokatzen, zua emandako barko baten eskeletoekin. Eta aldi berian kontauz ezan, zua emateko arrazoia izan zala, diktadurak eziolako usten arrantzara juten, ez? Ezin zuela itxasoratu, eta ja lehorrian ikusten txalupa hori, ez dakizen denbora, egun baten zua, mozetzen duintasun ariketa bezala, ez? Eta, kontauztan Kirmenek ere, bere pelikula, bere novela bateko parte zala, pasarte hau, eta, liburua iritsi zanean, bialduz estan Kirmenek eta irakurri neban. Eta irakurri neban liburu hori, eta derrepente konturatu nintzen hori, zute hori zela anekdota txiki bat. Zeren familia honen historia geratu nintzen harrituta, ez? Harrituta, bazarelako elemento asko oso sinematografikoak alde guztietatik. Lehenengo frankistak bota zituzten etxetik, familia guztia, gero esilioa, segon ere zoinka tartian, bigarren esilioa Karakasera, gero bueltatu zian ditaruran kontra burruka egitera, zegoan musika, zegoan Txomin Letamendi trompetista salako, zegoan espionajea,
zegoan resistentzia diktaduraren kontra, osea, zaren, baina, bueno, aparte kontraste askoko, bidaia, kontrastea, bueno, gauza asko, ez, folklorea zegoen, jasa, salsa, bueno, festa bat, ez. Eta de repente zanea, jo, ze interesantia, ez. Alde horretatik, asko gustau jaten. Ni Caracasen bizi izan itzan, 82an, porque Andoaingo zein eskolatik, hemendik 4 lagun, nahi gendu jun Kubako San Antonio de los Baños, zegoan modan garai hartan, eskola bat, ez, zine eskola bat. Eta justo eskola hartan ezin usten hartu, baina jun ginen Caracasea. Eta Caracasen, hasi ginen lanian, TV movietan, telebistarako pelikuletan, ez? Eta nik horrik hasi noa makinista eta elektriko lana, ez? Horretik ite do lan zinean, han pasan eban urte bete, eta lehenengo 6 hilabeteak bizi izan itzan, nire eskolako kideekin, bai? 6 hilabete. Eta gero, hau junin zian, bueltatu zian Euskarrira, eta nik geratu nitzan, porque oso guzteran egon lanian, zinean iten lun lan, eta, bueno, ninuan txoratzen, 22 urtekin makinista bezala lehin, zinean, ez? Amets bat moduan, ez? Porque, bai, niri harrapaun zoztan zine munduak, ez? Eta orduan, ez neban nahi bueltatu. Eta han ezagutzen eban, bizin itzan emakume batekin gela bat alkilatze zian, eta berak itzezebanan radixuan, Caracaseko radixuan. Eta entzuten gendun salsa, geixena zan salsa zaharra, bai? Eta osaren, Hermanos Belisario eta Bilos Caracas Boys. Eta justo bi banda horietan Txomil eta Mendi Joseban. Ostia, ja, buah. Zepatzen da hemen, ez? Ja, como, bueno, gauza asko, ez? Elemento asko oso potenteak. Gero, ez bakarri peripesia, gero pertsonajiak ere, ez? Bai Txomin bera, Txomin, ez? Militante, bueno, militante bueno, lehenengo demokrata bat, ez? Agirren oso laguna eta Manu Sotaren oso laguna ere. Trompetista profesionala. 16 urtekin jajote zeban Bilboko Orkestra Sinfonikoan, trompetista jaiua. 26 urtekin juntzan beste 4 lagunekin, Elola Band izeneko, bueno, 4 lagun, Bilbotik, transatlantikoak garai hartan, 30an, 26an, 27an, astero jute zan transatlantiko bat Bilbotik, Nueva Yorkera. Eta montatu zian olako batian, eta juntzian ara, bueno, jotera. Usteot, Carnegie Hall da Nueva Yorkiko areto musikal potentenetako bat, potenteena izan lehik, eta han jota dago Txomin. Eta bere trompeta, bizi guztian lagundu zion trompeta, irabazi zeban Harlemeko konkurso batean. Orduan horrek ematen zigun berak zeukan nivela, ez? Oso potentea, ez? Eta, bueno, berazan pertsona bat, hori, Frankoren golpe ez daua jasota gero, bueno, gudari kapitain bihurtu zan, egon zan hor burrukan, gero, bueno, bizi guztia egon zan galdutako demokrazia hori eta askatasun guzti horiek errekuperatzen nahian. Oso militantea, oso potentea eta, bueno, interesantia, ez? Gero, beste alde batetik, bueno, Francisco, lehenengo irudi horrekin, ez? Franciscoren erretxe momentu horrekin egetako zan pertsonai bat oso potentea, ez? Berak gogoratze zoztan asko bebai, nire aitxona, ez? Ez dakit, akziozko tipo bat, nire aitonari ere, kendu zioten diru pilo bat bankotik, Francisco ere, juizua izan zuen, eta multak ipin zizkioten kristonak, ez? Eta batez be, Kirmenek esaten du bere liburuan, ez zuela bat ere mediokritatea maite. Eta hori da elementoan, eri aitzonan irudi bat badauka, da tipo bat, hola, kabala, ez? Noblia, ez? Eta arek ezun txorradetan ibiltzen, ez? Eta, bueno, goratzen zoztan pixkat hortik, ez? Oin irakurriko dutzuet, Kirmenek nola deskribitzen duen barko hori, edo txalupa hori zua eman zotzan momentua. Porque oso gauza politxa dira, porque azkenian
Claro, pasadia denbora asko irakurri emanetik liburua, jakin emanetik historia honetaz, eta askotan ez da gizu zergatik, dian hain importantia gauzak, ez? Porque astu itxejatzu, zu itezu zure pelikula eta hainbeste informazio dago historia hontan, galdu itxeza bezala, ez? Eta gaur hori nabenianean, de repente rekuperau dut hau testo hau, eta esan dut, hau interesantia da, gustora irakurri dugu izian, ez? Mira, behar bada Carmenek maistra lanera berriz itzultzea eskatu eta emazteari betiko eseskoa eman ziotelako. Edo behar bada Carmele alaba alargun geratu zelako eta hau Caracas aldera abiatu zelako. Behar bada Txomin Zuia egoera tamalgarri batean hil zitzaiolako. Eta haren heriotzaren urte berean hasi zelako lehendakariaren ametsaren gainbera. Nazio Batuek Franco birgaitu eta Madrilera itzultzen hasi zirelako Mendebaldeko herrialdeetako enbaxadoreak. Behar bada, gogaitua zegoelako eguna joan eta eguna etorri ontziolako arlanpan baporea ustetzen ikusteaz. Sekula itxozerotzeko aukerari gabe. Edo behar bada, umeek ibaian bainatzea debekatuta zutelako. Eta aurrak igerian zeuden bitartean, moian usten zituzten arropak aguazilek uretara botatzen zituztelako. Arropa bustiarekin zebilen ari izuna jartzeko. Eta behar bada dena debekatuta zegoelako urteaietan. Dena. Behar bada horrexegatik hartu zuen erabakia Francisco Urrestik. Herri osoa ahobete hortz utziko zuen erabakia. Mediokritatea jasan ezin zuen gizonark, damuri gabe, zalantza izpirik gabe, etxepeko lantegian gasolina potoa hartu eta zuzen, irmo eta han potoa zabaldu eta erlanpari atxikita zegoen hegaluze ontzia gasolinaz busti zuen. Mela egin gasolinaz, bai, amorrazio osoz, behar bada geratzen zitzaion indar apurra bertan xautuz. Birritan, pentsatu gabe, lastarkia izeki, eta ontziko karel artera bota zuen. Frantziskoren betaurreko biribietan sugarrak islatzen zitzaizkion bitartean, halako bake lipar bat sentitzen hasi zen. Luzaroan lotzen zuen kate batetik askatzen ari baliz bezala, amini batean bederen. Eta garo, de repente nik ikusten noan pelikularen bukaera hemen. Hau pelikularen bukaera izalike oso potente. Baina, bueno, ondion ez nekin ze pelikula idatziko nuen, ez? Horre, bueno, ez naukan argi, ez? Ikusten eban salela akzio asko, pertsona oso potenteak, baina oso galdutan eban. Zian, jarraituko pixkate nire ariketa izan da, zue konturatzea zenbat informazio neukan, orduan, hau da bat, ez, Franciscorea, hain joango gara, Carmen, ez? Carmenek ze informazio ematez hostan, ez? Batez be, Carmen, uste dut, Carmeleren personalitatea oso markatua dagoela bere amaren gandik, ere, ez? Carmen zan maistra, herriko maistra, ez? Eskolako irakaslea, eta, bueno, imaginatzen dut oso aktiboa, bueno, biak, bai Francisco eta Carmen zean oso komprometituak, eta uste dut, bereziki Carmen komprometitua zala, zeren zan ondarruko herriko emakumeen taldeko burua, presidenta edo, ez? Eta justo garai hartan, 30. hamarkadan, kriston aldaketat eman zian bai irakaskuntzan, bai, lehenengo testu liburu euskaldunak atera zian, euskerazkoak, eta, bueno, emakumeen boskatze eskubideare orduantxe boskatu zan, Euskal Herriai ere autonomia, lehendakaria lehenengo autonomia negozatzen ari zen, bueno, zan momentu bat oso, nik uste dut askatasun momentu bat zala, kulturalki oso momentu potentea zan, Bilbo uste zegoela pilpilian, oso, bueno, artistak, kultura, pintoreak, bueno, oso movimento handiko garaia, ez? Eta, beste datu badaukou, lehen esan dotzuet, nola Carmenek esate zeban,
barkuaren eskeletuaren inguruan jolasten egote izala herriko ume guztiak. Ondarrura juten basate, galdetzen badezue, ja edadeko, irurogeita piku urteko jendeari, esango dotzue danak asiziela ikastolan Antzonsolon, Carmenen bere etxeko eskola klandestinoan, ez? Horre ikusten da transmisioa, hor ikusten ebanik ere nire izebak, txabaldako ikastola sortu zutenak, Amona, ikuste dut, gauza asko, ez? Pixkate lan isil hori edo klandestino askotan eta importantea euskera berreskuratzeko, umeak berriro euskeraz ikasteko eta horre superbientzia pixkat, ikusten eban, eta pertsonaje oso potente aldortatik, uste dut, transmisioa, komunidade baten parte izateko, nortasuna ez galtzeko burruka, elementu asko oso potenteak ikusten dituan personaje honetan, ez? Gero, ipiniko txubetoin, jasiko nahi zemenik jolasten honekin, haber ondo doian, lehenengo ikusiko ditugu argazki batzuk familikoak, ez? A ber, beira, badakizue historian, irakurri badozue liburua, Ondarruko iritsi zianean, Ondarrura tropa frankistak, esan 37ko martxoan edola, bota zituzten jende asko, ez? Eta hau da, Ondarrutik Lekeitxorako bideko argazki bat, bai? Ikusten zuen nola dagoen, dena bombardaketekin purtua eta hola, eta jende pilo bat, umeak eta batez ere emakumeak ibiltzen, ez? Txoin, hau. Banekin esala erresa izango hau, Txoin, berriro hasiko naiz, A ber, ez, txoin, bai, jazta. Ikuste dozu, zela dagoen karretera eta guzti hori. Da pixkate garaia visualizatzeko, ez? Hemen, oin puntero dakat hemen, hau da Txomil eta Mendi, bere guderostean, bai? Hemen dakau familia, hau da aita Francisco, ama Carmen, Carmele eta Txomin, bai? Hone dia erbestean, Hau da, erasoinkako sukaldeko sekuentzia bat, ez? Bertan sukaldatzen, ez? Honek dana dia erasoinkako parteideak. Hau da, enfermeraen koroa, hor parte hartu zeban Carmelek. Hau da, Txomil eta Mendi, trompeta jotzen. Egun hortan usteet lehendakaria zegoela hortikan. Hor, Carmele eta Txomin. Ez dauka eneko Sagardorien antza asko Txominek. Jone Azpiur, bai. Manu Sota. Manu Sota da Txomin oso laguna, bere aita eta aitonek sakaten Kantauri itsasoko merkanten flota importantena. Oso goi mailako familia bateken semea, estudiatu zuen Londresen, frantsesasekin, inglesa, tipo oso kultoa eta oso berezia. Txomin oso laguna, bai. Erosoinkako argazki bat, beste argazki bat. Mira, hone dia Sota eta Txomin, oso lagunak. Bai. Eta hau da, niri argazki honek esate doztela asko, ez? Dago Txomin eta Carmele, ez? Eta daukaten keska bezala, ez? Ikuste dut hor keska bat, ez? Eta azkenian gu jaso ditugu argazki pilo bat eta hola, eta hortik abiatu gara, bai arropak ere pixkat ikusteko luka,
ikusten da, ez duen baten euskalduna, emakume honek, ez? Ja, uste, Frantzian ja nahiko integratua eta, daukat dotorezia bat, oso, garaia ere oso doterea zan, baina uste dute asko esate didala, ez? Eta, gero ikusiko dozue nola argazkietatik egin ditugun sekuentziak, ere. Hemen, hau da, barko bateko, hemen daude Txomin eta Karmele, eta beste refuxiatu batzuk, Venezuelarako bidean, barkoan. Eta hau da Ikarne, bere alaba, eta Txomin, barkoan ere. Eta hau da Karmele, oso guapa, Eta Ikarne eta Txomin txikia. Eta hau da, ja, 60. hamarkadako argazki bat, Caracas'en, eta honek ematei bebai Karmeleren personalidadeaz eta dotoreziaz pista asko, ez? Da, garaia ere, dago oso garaierako jantzia, baina ikusten da oso emakume dotorea, moten dago artista bat, ez? Oso berezia, ez? Eta honek dia, Francisco, Carmen eta Karmele. Hau da Ondarruan, ja bueltatu zianean, ez? Bale. Bale, ondo antolatzen naizen. Bale, ikusteko Carmen zelako emakumea zan, dakat hemen Carmenen kontrako epaia, bai? Eta zan oso fuertia, zelako epaia eman zioten, mira. Resultando probado así de Carmen Iturriaz Uranga es de filiación separatista y destacada y entusiasta propagandista de esta idea antinacional. Presidenta de Emakumes Vascas de Ondarro y como tal afiliada al Partido Nacionalista Vasco antes del 18 de julio de 1936. Desde dicho cargo se distinguió por su odio a España, que lo inculcó a varias generaciones de niños que acudían a la escuela que ella regentaba en el citado pueblo. Claro, berari ipini zioten sententzia da oso potentea horregatik, ez? Azkenean konprometitua zelako eta irakaslea zelako, eta euskeraz emate zituelako klaseak, besteik ez. Hor dago koska, ez? Eta, hemen datu hau ere oso potentea da. También posee un barporcito de pesca que se le puede asignar un valor de 150.000 pesetas. Kriston dirutza. Ez dugu imaginatzen zertaz aikean, ez? Da oso... Bale, orduan, bere sententziak esaten du. Como políticamente responsable de hechos graves, la sanción limitativa de la libertad de residencia de 15 años de destierro de las 3 provincias vascongadas a un radio de 50 kilómetros. Carmen junin behar izan zen. Gero, multak aparte eta guzti hori. Baina Carmen iritsi zanean iparraldetik bueltan, junin behar izan zen Burgosera eta konbentu baten egon zen luze, urteak egon zen bizitzen. Eta bere senarra ez dakiz zergatik etxean geratu zen, porque berari ere, senarrari ere, bota zioten olako, inzioten igual juizio iguala eta pixka gutxia osartu zioten, multa gutxio eta ez desterrua 5 urteretarako. Baina bega geratu zen, da gero bueltatu zen berriro herrira, bere senarrak infarto bat eukizuenian. Orduan, ikuste zuen zer nolako nivela, ez? Osea, emakume bat oso, kondenatua azkenian, ez? Bale, Francisco eta Carmen, ez? Potenteak. Josu, Carmelen anaia, egon zen Eskabako, gudaria izan zen, Eskabako kartzelan sartu zuten, eta IES-ean egon zen, baina esun parte hartu. Eta, ez dakit, ikusiko ditugu bere testimonioak? Polita da, ez? Bale. Mira, honek Josuk idatzi zituen,
honek mekanografiatu zituen bere memoria guztiak, ez? Eta hemen dago Ezkabako kartzelako memoriatxo bat, esaten du. La primera brigada era tan mala, cuando entraban los guardianes al recuento, entraban con la nariz y la boca tapadas para no oler. Teníamos mucha humedad. Cuando enrollábamos la colchoneta para poder sentarnos, estaba mojada, pues debajo nuestro había otra brigada, pero lleno de agua podrida. Al patio salíamos unas horas al día. Al salir a la luz exterior no podíamos abrir los ojos. Cuando bajamos no veíamos nada. En esta prisión no había dónde sentarnos, no había bancos ni mesas para comer. El reparto de ranchos se hacía de la siguiente manera. Cada uno se sentaba en su petate y 2 presos comunes con el guardín, con su porra, nos repartían la comida. Agua caliente. Pues aquí no había comedores ni salas para estos menesteres. Lo que había aquí era hambre y, en cambio, el economato, para el que tenía dinero, había de todo: tortillas, cordero asado, conservas, chocolate, galletas, leche condensada. El administrador de la prisión solía decir: aquí comerá el que tenga duros, el que no tiene, nada. Bueno, claro, hain nahi zenean pixkat, informazio guzti hau irakurtzen, de repente, esatea, hemen, eske pertsonai bakoitza daka bere historia, ez? Porque Josuk ere, oso potentea da, Ezkabako iesa ere oso potentea zan, ez? Hori ez? Gero, beste alde batetik, Karmele eta Txominan 3 seme-alabak. 3 seme-alabak, ni hasi nitzanean gidoia idazten, 3 bizizian. Eta elkarrizketatu egin genitun. Eta elkarrizketa dira oso potenteak. Nire zua ikusi? Bai. Bale. A ber, hau ingo dut kendu. Ez da erresa, Bale, bai. Eta hor gamonak akordat izan, hil zanin eta... Hil zanean? Bai, amak zezaban... Bueno, ni neuan oian, antzosolon da, telefonu joban. Da, amama Carmenek hartu ban, da ni oitik entzune ban, berai esaten, a que hora ha muerto. Da nik esan etzan, zein hilde amama? Da dinostan, ezaztan, einlo. Eta biharamonean, jakin gendun, aita. Zan hil zana. Eta gero oso gogoan dukatena da, ama Madridetik heltzen danean, txeben egarrenkot. Antzosolon, bere atxe bezarkatu ban, atxe Francisco, eta emozionatu ero inzan, atxe bezarkatu eran. Baina iban holan behatu, ikusi nitu ni neuala berai begire. Eta orduan hasi zan, Gabon, Gabak ospatutzeko, kantatzen. Zerako barrua okan gure amak. Torri zan agurtzea, ez da? Eta nik esan etzan, nik kolegiotik urteteagatik edo zer ez da, esan etzan, eman nire izken izan turziara jongo nazu agurtzea, eta ez. Ni hasi nintzen horrela, eta zaztan Txomin gizon bat bezala agurtu nau, Txomin anaiak. Da nik kolegiotik urteteagatik edo zer. Eta azkenit, mazala zurke moztera. Eta jone izan? Jone izan. Venezuela? Jone izan. Gero ni hor kolegioen interna neuala, etxeko gauza guzti jakin da nire mentalidadea. Baikene ban Fran Konseilu, kartetan Fran Konseilu ebaki, da betaurreko txoak neuskan, depintzen eman amentxe, baina Fran Konseilu kakamo kordoz bete eta laxen, eta pintzen eman amentzen. Da juten nintzen komulgatea Fran Konseilu golan. Eta gero beste baten ineban abestia, berri lastana jauzi zara, patria querida, que has caído en manos del enemigo, mejor es la muerte, eta ineban zenpetu, ikerre da mende. Eta neguan berri zenan baloncesto ero jolasten da jauzin jatan, da
prefektak ero, bueno, deitu nindun prefektak. Eta zaztan, ¿qué tenéis los vascos? Hierro, pues tragad polvo. Zaztan. Bale, oin entzungo dugu Txominen beste testimonio bat. Txomin da bigarren semea. Nazionala sartu ziren 10.000 betorri ziren. Orduan abertzalde neska ideitxe zen ulia moztu eta kalean buelta erabili eta hori ez. Orduan, udaletxin eguan amaz maite mindute ero nahi ban, eta orduan juntzan korrika amari abizatea, amaguan egoiko ospitalean, lanin. Ez zaten Karmele zeure biletorriko dit eskuta. Ama eskuta izan. Orduan, hor lehengoko hori bintzate lortu ban aldetxe. Beste ondarroko batzuei itzen hori uli moztut hori. Baina ama orduan momentu ez den atrapa. Nazionala sartu zen aitzitxe iben preso sartu. Deteni iben, aitzitxe eta hor mataizioan, mataderoa ero. Eta horre goian egoazen zelda txiki batzuk edo. Aitzitxe iben antxe mataderoan sartu. Orduan, ama hortxegoan biharrin horre puesto horretan edoan alako, eta hemen ondarrun sartu ziren nazionalak eta italianok bai. Ez da guztiot, italiano azala komandantea erori, obus batek, zerbaitek esku karreta edukazen. Eta honek, Don Sabinak esatzala, amai, Carmele, tienes que ir a curarle las manos a... Yo no voy, da holako, bueno, pues ya voy yo, amak esan izan, eta orduan amak izan eskuk, eta osatu horrek. Eta esatzala, tipo horrek esatzala, Carmele, te tengo que hacer un regalo y tal, ¿no? No, yo no quiero ningún regalo, esatzala. Yo lo que quiero es que le saque a mi padre. ¿Tu padre qué está? Pues está detenido, sí, pues está en tal sitio, tal, de no sé qué. Orduan, etxe, iben zeldatik atera, eta etxe ekarri. Eta hau da Patxi, txikiena. Patxi oso txikixa zan Karmele juntzanian bigarren aldiz Karakasera oso... Kolegio El Pilarrera joaten nintzen, eta gogoratzen dudala, kasi konstante dan gauza bat, neure bizitzan da bildurra. Zanik bildurra hauki dute oso handia. Eta Kolegio El Pilarren usten dut, ez nebala erdera zulertzen, pentsatzen donik. Da orduan neukan panikoa. Kolegioan sentiten nuen. Panikoa esan bakarrik, agirikoa zan ze, nahikoa zan esati, uste niño ero sentiten banuen, botaka azten nintzen. Botaka eta behitipe bai, panikoa zan benetakoa, eta ikerneri deitzen zioten, da umeakak haindau, ero bota haindau, eta etxea, eta juten ginen, da ia eguneroko paniko bazan. Etxera joaten nintzen, amari izaten nio, zara ikastolan, eskolan da, ondo ama, ondo, baina bixarbe jumbina, da bai, neharrez, ez? Egun guztien nolantxe. Bixarbe jumbina, baina ez duzu zan ondo gontzazela, baina bixarbe jumbina da. Da nik hor, usten dut, hizkuntza gauza importanti izango zala. Beste humike bilbotarrak ziran, nik eran ulertzen, eta orduan bilurre, igual, konstituzionalmente beukineiken bilurre, eixu kontu bizkate freudianoa jokatute, Ikerne jaiotzen da Parisen pareja maitemindu baten. Bata trompeta jolea, bestan draguapa, Parisen, eta ez da izen. Txomin jaiotzen da tropikoan. Tropiko beroan, tropiko... Bueno, problemakin, baina pareja bat estable zana, ez da segurazki. Eta ni jaiotzen az hemen. Situazio gogor baten, ama ordu, naite igezka, amak ezekala ez dakizer eta badakizer. Eta nik askotan bentzaten dut, ama horren aurdunaldian nolakoa ote zen, ez da. Benetan jakinda, azken bat ere emakume bat, urduri edo nerviosa eta estresarekin dagoenean, karenatik zehar adrenalina guztia pasatzen zaiola umeari
eta haren garunetara, eta ez dakiz eta badakizen, segurazkenik bildurra iaia intrauterinoa daukat. Osea, eta bai, arrazoizkoa da, esan bildur hori, beti izaten dute, nundik datorkit hau, ez da? Askotan ni lagun psikoanalista bat daukat, eta bestea, eta askotan egoten gara, Ajuria Guerra psikiatra berak ere badauka tratado bat da psikosis prenazional edo jaio aurretiko psikosiak eta olakoa. Eta orduan ama eta umearen arteko harremana karenati zehar betetzen da, eta amak odolean daukan komponente biokimikoak eta segurazki pasaten dira umearen gan, eta haren egarrak umeak sentitzen ditu, eta oseak. Orduan, nik hori beti pentsa izan dut, ze hori esan da paniko hori Bilboko eskolako hori euskeragatik izango zala gehien bape, baina gero ondarrun aitit eta mamakin bizi nintzanean bebai, giroa benetan bildurgarria zen eretzat. Nik dana sentitzen nuen bildurra. Ni pentsatzen nuen amona ikusten nuen baltzez jantzita, moinoarekin eta bere abrigoarekin, da hori, Eleizarako bidean, ero lehen guzina bat ikustea, eta erizteiatan emakume horra laster hilgo zala ez. Da pentsatzen bada, nini zeinaz gelditu bina hau emakume hau hile, laster jungora mendik, eta nini zeinaz gelditu bina, eta tal. Eta laxe, eukin eban, periodo bat, nik uste nahiko neurotikoa izango nintzela, zinera joaten ginen ordu biterdietan, eta bueltaten nintzen korrika askotan etxea, ia amona bizirik ero zegoen ikusten dut bueltaten nintzala. Eta askotan iten peseta bateaz, kakauete pakete bat ero antxetio baratu ero erosi hortze zine aurrin, ero alako sobre batzu naranjada botaten ziren ureta eta bikarbonatu gutze izango zazen puspolo dut eta baina hori xeiten zan jarri, eta hau mai erregalutxu eze sobri naranjadite, holako kakauete batzu. Eta topaten eban, igual kartak jokun, bera beti kartak txiban, eraskotako solitaxu egiten zituen, ez? Eta igual, hume, bisita, jo. Antxe bere ondun jarten itzan, bera gaulako, eta radixu atzin, da bera, gortan alako. Antxe eonin, beraz, baina, akordena perfectamente zeran etzan, haume, zeu inoiz hilgo, zaz? Eta berak ez eztan, bai, eta zeuge bai. Eta sartu aztan. Asma atake bat, paniko atake bat sartu aztan. Arrazaik ezin buelta inge zitxun dauta beste, eta gorrantena zeran gela erun itxun, kontrabentanak itxi zitu ezen, horren mediko etorri zen Don Luis ero, eta tanta batzuk ero emosten, lauda no edo zehose, eta lo hartu neban. Eta horrengo gunin, hoxe bildurretan, Guarra Zibietako Miren Sifonerinean lekun alako txakurrekoan, alako nikareien egoan bildurrek, Guarra Zibietan alako perrolo buzoleroan, joli. Hemen txera, hango Guarra Zibile, hango txakurre, hango Ama Virginia, hango tal, Elixako laku, Maxu, handan esan baltza. Bueno, aztu jat esatea medikoa dela, bera, karo, hori intrauterinoa, eta... Bueno, pixkate gaurko izean egindoten ariketa da, zenbat elemento neskan, o zenbat ikuspuntu, ez? Historia honen barruan, oso interesantia, ez? Zenbat personaje potente, bai? Txominetik hasita Carmele, Francisco, Carmen eta umeak ere. Osea, porque lehengo gidoietan, lehengo bertsioetan zeuden umeak ere, eta beldur hori, eta bueno, horretaz, honedi esati batzu, baina azkate ordu tapikoko elkarrizketak, eta dia oso potenteak historiak. Oso potenteak, eta daukezer ikusia, horiek, gerra ondorenakin, diktadurakin, beldurrakin, eta ikuspuntu oso bereziak, ez? Eta hori, ez neki zer egin. Azkenian zan, nondik heldu honi, ez? Gutxi gora bera,
gustatzen jaten asko, segolako elementu asko oso sinematografikoak, gero ez dugu hitz egin musikataz, erosoinkataz, gauza asko, ez? Espionajeko, Txomil eta Mendi, ibi izan espioitza akzioak egiten bai Venezuelan eta baita Bilbon ere, ez? Eta, hortaz badare dokumentuak, eta, azkenean pentsatu nun serio bat egiteko aukera zegoela, baina esan nun, ni pelikulak egitea gustatzen jat, eta ez dut serierik egingo, ez? Orduan, usten dut, hartu nebala, hasieran idazten nun dana, ez? De repente, hasierako sekuentzia hori kontatu dagoen atxopinek oso potentea da. Nola iristen dian tropak, eta harrapatze dute Francisco, eta ze personaje baten aurkezpena, ez? Ze ona, ez? Carmele, ez? Sendatzen dio eskuak mando italiar horri, eta gero eskatzen dio aita libratzeko, bale. Eta hola zegoen idatzita. Baina, karo, hori, eta gero bestea, eta geratzen jaten hola historia bat, esaten, hau izin dut, nahiz eta euskal zinea ondo egon, presupuestoki, ezin da rodatu hau dana, ez? Orduan, hartu behar neban erabakiak, eta jumian itzan pixkat limitatzen, ez? Eta hori izan zen Carmeleren figura agertu zanean. Zeuan, hauet denen, personaje guzti hauen erdigunean, zan pertsonaje bat, asko sekala ere bere gurasoen gandik jasotako, bai hezkuntza, kultura, konpromisoa politikoki, kultura ere, dantzaria zan, abeslaria, zeuskan elemento pilo bat, erdigunean egoteko eta oso pertsonaje interesantia izateko, ez? Eta, karo, transmisioa zegoen hor, niri azkenian ere behar neban zentzu bat bilatu historia honi, ez? Eta uste dute transmisioan historia beti Amama pelikulan ere hori zan ere gaia, eta modu batero azera nik etxian jaso dut euskararekiko begirunia eta superbibentzia behar hori, euskal komunidadea batuta modu batero bezala aurre egiteko bide bakar bezala. Gauza asko ikusten ditun Carmelen, derrepente zeukala zentzua, nik nahi neban historia kontatzeko. Porque nik galderak iten notzan zergatik atentzioa ditut dozta historia honek. Eta hasieran zan, peripesia guzti horiegatik. Esatezu, ere zoinkaz, interesantia rodatzeko, espioitza, gerra, dago elementu pioa, trompeta, bestia, hori dana hor dago. Baina bene-benetan azkenian uste dut erakartze sostala zala hori, ez? Nola jaso duten erentzia hori edo, hain importantea zan da, hain beste balore eukidau nik konturatu gabe segurazki, nire bizitzan, nik uste dute zinegile egin naizela horreati dala ere. Nik baserritarra naiz, eta baserritar nik ez dakit zenbat liburu zaren nire etxean. Nire etxeko salan zaren liburuak, baina apunta pala. Eta ezean nire aitona eta mona ikasi zutelako, edo gurasoan aita baserritarra, eta zerrajenan lan itezun, da ama tratuan, saltzen. Baina, zian euskarazko liburuak. Nire izebak, benga, ateatze zan guztia erositxe zeban, dana, eta nik uste dut hortik hasi nitzala irakurtzen, ipuiak, eta gero idazten, eta hori dana konturatu nitzan, hortik zetorrela, ez? Eta zen eban, Carmele da hemen pieza zentrala, eta hasi behar naiz, gauza askori uko egiten. Orduan izan da, nik uste neban, adaptazio bat egitea, igual erresagoa zala, SRS-etik historia bat sortzea baino, baina konturatu nintzen ez dela horrela, ez? Eta izan da kriston ikasketa alde horretatik, ez? De repente, hainbeste gauzari uko egin diot, pelikula hau egiterakoan, baina junaiz egiten nire pelikula, eta jazta, ez? Eta hori da, nik daukaten
gauza bakar esaten, nik hartu ditut erabakiak, askotan nire buruaren kontra, baina nik kontatu dut, kontatu behar nun historia, hola kontatu dutelako, ez? Eta ematezian pena, lehenengo sekuentzia hori, ematezian pena, Ikarne kontatu daban momentu hori, ez? Iristen dela ama, aurreko gunean entzuten du, kina muerto, eta azten da hori ez, Gabon kanta hori kantatzen, baina, karo, ezin da dara kontatu, porque kontatzen badozu hori, gero joaten bada Venezuelara ezin dituzu euki bi sekuentzia segidan, beste, ez. Orduan, dana izan da, kentzea eta kentzea eta kentzea eta kentzea. Baina, bide hortan nik erabakia hartu ditut eta hori izan da nire bidea, ez? Horre askotan frustrazioa sentitzen dozu, baina aldi berian bebai, iparro ratz bat eukidet, ez izan da, hiru generazio horren kontakizuna eta ez bakarrik sakrifizio historia bat, ez? Duintasunez, kendu diguten guzti hori rekuperatzeko egiten den lana, ez? Azkenean, batzuk txominek egingo du, burruka eginaz. Eta muturreraino joaten, diktaduraren kontra. Karmelek egiten du beste modu batera. Hurrengo generazioetan nahi pintzen, energia hori ja oso kontziente dalako ezin dutela diktadura bukatu, diktadurakin bukatu, ez? Eta hori izan da bidea, ez? Kentzen eta kentzen eta kentzen, ez? Eta alde horretatik, gidoia egiten, egin neban lehenengo gauza izan zen, limitatu 10 urtera, eta hasiera eta bukaera bat eman. Hasiera iristen dianean tropa frankistak, eta bukaera, erretzen da banean, Karmele abiatzen danean Venezuelara, eta ematen dienean zua, ez? Eta jazta. Orduan hor neukan nire espazioa, eta hor jokatu dut, nire erara. Eta hori izan da, bidea, horre hasi ginean ja, konturatu nitzanean, kendu inbian ebala asko, gero hori aplikatu dut ere, pelikularen estilora ere, ez? Adibidez, Javi Agirre da argazki zuzendaria, ez? Azten izanean ja, gidoia, eta ez da bakarrik hori gidoia egiterakoan. Ekipoarekin juntatzen naizenean, lehenengo pertsona juntatu nintzen azan, Ander Sistiaga dela produzio burua. Eta gidoi erakutzen du, iten du presupuesto, ez dakizet, eta esate dit, aste bete kendu behar dezu. Osa, nik kendutan eskan gauza pilo bat, baina oraindik segurazko, azten itzala, igual komandante italiano hori hor zegoen oraindik, edo igual zegoen espionajeko sekuentzia bat. Eta gidoia montaje arte esan bukatu, eta beti izan da kendu, eta kendu, eta kendu, eta kendu. Eta orduan, aste bete esaten kendu behar badozu rodajia, ibisa 10-15 horri fuera, ez? Orduan, zoiaz kentzen daketzen, ez? Eta hori, gero, Javi Agirre argazki zuzendariakin hitz egiten, eta baita musikoarekin, eta batez bai bi pertsonaje horiekin, ez? Javi Agirrekin esan genduen guazen, gauza asko ofean kontatzera, ez? Da modu bat, ez dugu ikusi behar dena, ez nik ere usten dut, naiz eta nik ez sartu sekuentzia hori, nire personajien historian hor dago, naiz eta ez ikusi, ez? Eta balorea eman horri, ofeko kanpoan dagoen hori, ez? Orduan, rodatzeko estilo bezala erabili gendun hori, ez? Ez ikustea gauzak oso esplizitoki, beti kanpoan, edo tibro bat entzun eta derrepente badakizu ze gertatu da, baina... Eta hori izan zen, hortik, ez? Kentzen, eta estilo bezala. Musikarekin ere berdina gertatu zen. Musika, karo, musika dakagu kriston musika pila diegetikoa, ez? Pelikula barnean dagoen musika hori, Txomin eta Karmele partu hartu zutelako, ere soinkan, folklore hori hor dagolako,
gero txominek jasa jote zabalako eta gero saltza ere, ez? Hor dago musika guzti hori, baina konturatzen bazat ere pelikulan ez dago hola koltsoi bat laguntzen personajien akzioi, ez? Hori oin pelikula askotan, batez ere telebistako pelikula hauetan, ez? Plataformetakoan dago musika denbora guztian, ez? Laguntzen hor. Hemen ez dago oso soia da alde horretatik, ez? Bigarren parte guztia isiltasun asko dago eta ez dugu horre hainbeste inziditzen, ez? Eta hori, pixkate ariketa bezala zen gendun, jake kendu behar deten hainbeste, kentzen dut, ez? Eta, bueno, alde horretatik izan da prozesu bat hasieran asko sufritu nuna, baina gero disfrutatu dut prozesuakin asko, ez? Hasieran izan zen gogorra eta ez nuen asmatzen, ez? Izan zen nahiko, bai. Baina, bueno, eukide suertea, ekipo guztia dia lagunak. Ia ekipoko, ez dakit, geixenak aspalditik ezagutzen ditudan jendea da. Nola hasi nintzen, oindala 30 urte, tekniko bezala, horra ziginan, jende asko, ez, ezagutzen, da poliki-poliki deno jungara, pelikulak egiten, ez, eta, bueno, hasiera egiten genitun, pelikulak o tekniko bezala lan egin, Alex de la Iglesia, edo Julio Meden, edo Urbizu, edo Daniel Kalpasorentzat, eta gero hasi ginen gu egiten, eta poliki-poliki jungara, eta alde hortatik, izan da pelikula bat egin deguna, zainduaz asko, igual, bai txintxuan gure produktoran beti esan dugu, egingo degula, igual, esain beste gauza, baina egiten deguna zaindu itzen dugu, ez? Eta hori, izan da prozesu bat oso politxa, ez? Batez be usten dut, egin degun gauzarik importanteena dela, ja gidoia, ja hander retorzanean, eta zauztanean, aztebete kendu behar dezu, ja gidoia itxi, eta lan asko egin pelikula rodatu aurretik, ez? Preproduzioa deitzen dana, ez? Horre, bueno, gauza asko zeuden, ez egola beste modurik egiteko, ez? Adibidez, musika, ez? Musika guztia egon biazan aurretik rodatua, grabatua. Eta horrek esan nahi dau, egin behar duzula aurretik ja, erabaki ze pieza entzungo dian, eskubideak eskatu, porque pieza bakoitzak eskubidea ditu, eta hori erabaki ze taldekin egingo dan, osea, nahiko prozesu potentea. Eta horre Aitor Etxeberria musikoarekin, bueno, izan da plazerra handi bat lan egitea, ez? Eta izan da, bueno, oso politxa, ez? Alde hortatik. Bale. Dauzka gauzak erakusteko hemen, Galderaren bat bazue? Nik igual kuriosidadea neukan aktoren aukeraketaren inguruan. Bale, kastina, oso ondo. Bai. Ukita gainera benetakoen argazkiak, bueno. Bai. Bueno, kontua da, dale lehenko aldixa, itxe dotela lan casting zuzendari batekin. Oin arte sekula ez naban lanen inorekin, ez? Beti, bueno, egiten ginen zen gure produktoratik deialdia, castingak, progak, eta hori ez. Eta kasu honetan egin dugu Maria Rodrigo casting zuzendariakin lan, eta izan da oso esperientzia polita. Egisa esan, askotan zuk ja ezetz ematen dozu, ja aurpegiak ezagutzen dituzulako, eta esatezu, hori ez. Eta, Jon Azpiur zen pertsona bat, neukala ez bezala. Eta insistentziagatik, topatu nun, Jon Azpiur. Eta horrek, uste dute merezi da bala, izan da, ez daki zergatik, igual, oso arginekan, eneko zagardo ikusten nun, txomin bezala, ikusten nulako, ambiente selekto hietan eta oso ondo mobituko zala, ez? Badaukalako kapazidad hori, dotorezia hori, ez? Interpretatzeko kapazitatea, ez?
Eta Jone, ez dakit, igual izan dabe bai, aurretik egin ditun papel guztietan, sekula ez nuen ikusi irriparre egiten. Beti izan da personaia atormentatuak eta oso pankixak eta hola, ez? Eta izan zen oso sorpresa handia eta erabakun, gaina izan zen ikusi bera bialdutako self-tape edo ditzen da, bera bialdutako bideo bat, ikusi ingo dugu. Ikusi neban eta betirako, Karmele. Ea, Txomin, jozazu pixkat. Ez dut joko, argi geratu da. Diktadura amaitu arte ez dut trompeta berriro joko. Txomin, benetan ez duzu trompeta joko? Franko botatzen duguna joko dut, nahi ez duen guztia. Eta bitartean zer egingo dugu, Hemen gauzak nola dauden ikusita, Venezuelara itzuli beharko gineke. Baina nola joango gara berdin, Karmeli? Ia 2 urte pasa dira aliatuek gerra irabazi zutela. Amerikanok ez dute Franko botako. Zakizu zer esaten ari zara. Ez dut nik esaten irratian esan dute. Estatu Batuek harreman diplomatikoak berreskuratu dituzte Frankorekin. Hemen geratzeak ez du zentzurik berriro atxilotuko zaituzte. Hemen geratuko gara. Bueno, hemen geratuko gara horrela erabakitzen badugu. Hemen geratuko gara eta punto. Eta noiztik ez ditugu erabakiak elkarrekin hartzen? Txomin, zer gertatzen da? Denbora bat pasako dut kanpoan. Nola zoaz? Hobe duzut jakitea. Horen izin eta amore eman. Gutxi geratzen da, Karmeli. Segituan aldatuko da dena. Begira, Txomin, nik ez dakit, ez aldatuko den edo ez. Baina ja ez nauzu kontuan hartzen eta horietzik bat ere gustatzen. Zergatik hartzen dituzu familia honen erabakiak zu bakarrik, nik kontuan hartu gabe. Eta zer nahi duzu nik egitea, hemen geratzea. Zure zain. Gustau jaten pilo bat, egia esan. Eta izan zen jaso hori eta zuzenean. Gero izan zen kuriosua, Txomin eta Karmele neuzkan, eta karo, nik edabe desente dakat, edadian aurrera noa, baina ez dakit gazte sentitzen naiz edo, ez dakit, zeren beti neukan buruan, Karmelen ama izango zala, ez dakit, ane gabarain bat, edo aita igual, ez dakit, Kandido, oso urruti geratze zian, ez? Porque suposatzen da Karmelek 22-23 urtez eskala gare hartan, ez? Orduan, de repente, kinoan momento, txintxuan eukina manian da bisegola, de repente, Nagore da. Claro, Nagorek 50 urte dazka, eta garaia, igual, garai hartan gainera, 20 urtekin eukiriz, zezaketen umiak, ez? Eta, karo, de repente izan zen oso politxat deitzea Nagore Aranbururi oso laguna dut, eta esatia, franja pasa dezu, monaren egingo dezu. Eta izan zen oso polita, ez? De repente, hori, ez? Imaginatzea Nagore amona bezala, ez? Ez dakit, niri kriston ilusia inzostan, ez? Nagorekin, nola. Eta gero, Javi Barandiaran, beti ezautzen eban antzerkitik eta hola, eta neukan gogua ikusteko, ez? Eta egisa zan, egin zeban casting bat oso politxa, ikusingo pixkat. Bere, etorri zen preparatua, bere bizarrakin, arrantzalian itxurakin, ez? Ikusin eban... Ai... Karmele. Bueno, horrainok.
Bueno, izan zen oso polita prozesua, gero umeak zaila dira aukeratzeko, baina, bueno, horre anartzen laguna, anartzu aktualen laguntza eukine ban, daula, eta, bueno, azkenean lortu gendun talde politxa osatzea, ez? Hori alde batetik, gero, bueno, karo, jonek ikasi behar izan zeban, bueno, gogoratzu berriz dantza, pianoa, txominek, eneko zagardoik trompeta jotzen, bueno, kriston lana egon zan hor, ez? Bai, eta gero, hau da oso polita. Hau, ez dakik goratzen zuen pelikulan. Sentitu gabean suerte bilaba, osaritza tabua eta bakaila ba, bazkaitan kardilu ba, zaudata zeiba ba, amalau jango eta bizardinak ordu. Bueno, hau entzune banian abesti hau geratu nintzen flipauta batez be Einaut Agirreren ahotsarekin, ez? Beste, iruditu zitzaidan primitibua bezala, ez? Ola, beste garai bateko ahotsa, ez? Eta, kasuali ez entzune ban hau, bideo hau iritsiz jaten daula, eta derrepente izan zen obsesio bat nahi nagoela sartu, ez? Pelikulan. Eta, izan zen oso polita, gero, eurekin ere, bai Gario Otamendi, eta berakin, ikustean nola dotore jantzitxa, eta, sekuentzia oso polita geratu zen, ez? Orduan, da preproduzio hortan junginan gauza elementu ezberdinak, ikusten, ez? Alde batetik, argazkia, bestuarioa eta guzti hori, baina aldi berian musika eta aspektu pilo bat, ez? Ez que ez dakit, zenbat denbora behar da? 20 minutu geratzea? Bai, ez que dauka gauza pilo, baina igual gauza asko dira, Bale, lokalizazioa eta zitxo gingo dugu. Bale, venga. Honek enduko ditut hemendik. Karo, horre musikan ere zeuzkagun erasoenkako repertorioak, zeuzkagun garaian entzutezian jazz piezak, zeuzkagun Bilo Karaskaz Boys, guzti hori izan zen gehiago eskubideak lortzea. Hori izan zen aukeratzea zein zen, eta gero, bai. Eta, gero grabazioak ere izan zen oso polita, zere musika grabatu gendun, adibidez salsa, grabatu gendun Iruñako talde batekin, Goxua Band. Derrepente hasi ginen hola, pentsatzen gendun diskotik atera beharko gendula, baina derrepente, junginen aurrera eta bukatu gendun grabatzen, eta oso gustora gisa zen. Bale. Lokalizazioa. Oso importantea izan zen Atxonsolo, Ondarruko etxe hori, hau zen, ez? Da argazki bat Ondarruko etxearena, bai? Ikuste duzua etxea zeken, eta gero ontziola ondoan, ez? Pega inda, bai? Hau zen Karmele, ontzia. Berez, Jontxu deitze zen, nik Karmele pininion, aldatu nion izena. Eta, derrepente, topatu gendun lekeitzion, toki bat, non antzasko zeukan, ez? Eta, hau da, lekeiteoko izuntza ondoko ontziolako argazki, garaiko argazki bat, eta, ematen du antzosolo, ez? Hau da, beste bat, eta hau da garaikoa. Eta, ikuste duzun, ez da inbeste aldatu. Orduan, ez bakarrik derrepente etxea, baditugu hor atzeko etxe horiek, hori borratzen da golpe batian, hori digitalean da txorrada, borratzea hori. Baina hemene dakagun natura guzti hau, ni horrekin nuan
emozionatua, zeren naturak emate dio beti olako historia bati ere bere puntu bat, ez? Dramatismoa eukileke edo baita igual gizakien zoramen hortatik aldentzeko espazio babes bat bebai izaleike edo ez dakit. Emate bezan natura beti emate bezan tensio asko, ez? Eta bueno, horre hemen eskarrian dagon ontziola, guk ingen duen, hori da ontziola, eta ondoan zeukan hau, eta ingen duen horre Franciscoren tailerra montatu, ez? Eta embarkadero bat, aita ere. Egin gendun, gero hemen barku epine gendun, eta bueno, eta ikuste zuez, polita ere, da biziri dagoen espazio bat, ez? Mareekin oso aldakorra den espazio bat, oso espazio diferenteak topatu lehiketzu. Egon lehike momentu batzutan dana betea, urez, edo ez dago ezer, ez? Eta oso polita da. Bueno, hone dia beste... Hau da, eso doa horre ikusi gendun pasio hori. Eta hau da gero zaldiaren egin genduna. Eta, bebai... Zaldiaren puntua ez dakit nundik atera zan, baina baita dauka zer ikusia horrekin, ez? Iez egiten du gizakiekin, ez? Nahi du, ez dakit, topekain unian ere, ahariak iez egiten du naturara, ez? Eta modu batera bestera zaldiak gizakien zoramen hori ikusita alde egiten du, ez? Eta nola zegoen hau nahiko delimitatua, hormekin eta hola, oso espazio polita izan zen hori. Belainoa, hemen daukat... Etako importantia zen egotia natura etxearen inguruan, ez? Hasieratik ja hasi nintzen planteatzen sekuentzia. Espazio hori ikusi nebanean nahi neban rodatu, ja, hor, beti, ez? Karo. Beti harritu nahu orain arte inork rodatu izana. Karo, gu lekeition lokalizatu gendun, eta derrepente ikusi gendun hori, eta zanen, hemen sekuentzia batin behar dugu fijo, ez? Eta horrek eman zigun lokalizazio horrek zeukan natura asko inguruan, eta oso aldakorra, eta oso genden atento beti, ez? Animaliak, batzutan kaiuak edo, bueno, danetik, ez? Txoriak, eta, bueno, ibile ginen, horre, Félix Rodríguez de la Fuente bezala. Eta, bueno, alde horretatik oso lokalizazio polita da. Eta, naiz eta, bueno, lekitxion da, eta ondarrutarrei etzaien gustatzen, lekitxion rodatzia, ezin izan nun beste inun rodatu, porque oso zaila izan zen beste toki bat bilatzea, ez? Hori, eske oso zaila da. Vale. Bueno, hau, jazta. Vale. Ze gehiago, kriston lana ingen duen jantzitegia,
dekorazioa eta argazki zuzendariarekin, bai? Horre kontraste askoko pelikula da, hasten gara momentu ilun batean, Euskal Herrian, gerra garaia, gero pasatzen gara enamoramiento, momentu bat, Eresoinka, Paris, argi pixkat, gero pasatzen gara Karakaseko koloretara, eta buelta berriz Bilbora, ez? Ilunera berriz. Orduan hor dagoen paleta guzti hori oso adostua egon zen departamentu guztien hoien gandik, ez? Bai jantzitegia, argazkia eta dekorazioa, ez? Orduan, bueno, izan zen benetan lan potoloa. Adibidez, erakutsiko dutzuet, Javi Agirreren koloreko planteamenduarekin, bai? Eta pelikula baino lehen, bera ja hasten da nerekin hitz egiten, eta poliki-poliki juten da pixkat adosten gauza juten gea, eta juten ga, ikusten ze argi edo ze toma edo zela rodatuko gendun, ez? Eta egiten du horrekin, paleta bat bezala. Ikuste duzu hemen, koloreak nola dauden ipinita horrez. Hemen, ez? Eta gero hau pasatzen jako dekorazioko eta baita jantziteiko departamentuei, eta bakoitzak egiten dau bere proposamena, ez? Hemen ja Parisen gaude, hau da Caracas, ja ikusten da argia, tonoak, kolore gehiago. Dia kriston lan, egite du oso fin, Javi, lan. Oso fina da, oso polita. Bai. Eta orain erakutsiko dutzuet bestuarioko planteamendua da oso polita ere, Hori ez, personaji bakoitzean baiten da pixkat ez, replicar o intentar hacer algunas de las prendas que vemos en las fotos. Argazkietatik, garaiko argazkietatik egitea jantzitegia ez. Argazkitik ateratzen du, proposamena ez. Eta beti evoluzio badago ez, bidaian hor ez. Personajian evoluzioan hasten doian enean, aldatzen doa. Bodarako, zela eskontze zian garai baten, Bai. Gero, Karmeleren soineko berde hori, oso hasieratik neukan nahiko argi, ez dakizatik nahi nun soineko berde bat, eta hemen proposamenak, beti referentziekin, hau da pintore famoso bat, danetik, Sota dotore beti. Bai. Koloreak. Replika igualak, Tak. Kriston lana, izan da, eta justo hau da nahi behar da, baita dekoraziokoa, ikuste da zu horre garaiko gramofono hori, eta hemen, egin zuten ere. Hemen dago probetan, probak egiten dira. Vale. Eta ikusiko ditugu igual, beste gauza bat egin deguna askotan, da, de repente, atera
sekuentzia bat, irudi batetik, por ejemplo, edo testu batetik. Adibidez, ¿Graba? La mirada no sería abajo. Sí, no, al final... Vale, hau da, niretako pelikulako momentu hori potentena, ez? Eta, bueno, ja Txominek esan dio, badoala berriro jarraitzera ditaduran kontra burruka egitera, berak beste plan batzuk zeuzkan berantzat, familiantzat, eta azarre dago, ez? Eta, bueno, planteatu nuen sekuentzia bat oso potentea bezala, indartsua, fisikoa ere, pixka izaketeko gogorra, ez? Eta ensaiatuko endun desente eta iritsi ginean toki batzutara oso interesantiak, ez? Ensaioa, bueno, beti asko ez ditugu grabatzen, igual hasieran grabatzen dugu eta gero goiaz lantzen daula, ez? Baina, bueno, interesantia da ikustia, ez? Nola juten ganan gorpuzten, ez? Ahí está bien, ¿eh? Cuando queráis. Vale. Eta beti kamarakin lan egiten ere, bai. Acúsale por este lado, al revés. Por este. Eso es, ahí. Vale. Aguantamos, vamos por el otro lado nosotros, aquí, planito. Vale, vamos al otro lado. Y frase de Carmele. ¿No las oías? Espera. Vale, arriba. Sí. Vale. Hobe duzu jakitea. Aguantar ahí, ¿eh? Espera, ¿eh? Ahora dila otra vez, Eneko. Hobe duzu jakitea. Se me un equitia, ¿eh? Venga, tía, zure zain. Vale, espera un momento, vamos a hacer otra con la otra versión. Estamos aquí, arrancamos aquí, te vas hasta allí y luego en el giro acabas la frase, ¿vale? Esan esaldia neko mesedez. Hobe duzu jakitea. Bueno, ikusiko du sekuentzia, zara. Ez que, claro, azkenean dauze importante aurretik pixkat tonoa ikustea, ez? Zela funtzionatzen daban, edo ez. Naiz eta, bueno, a ber, da ensaio bat, ez? Eta gatzoiaz poliki lan egiten, ez? Hala.
Nora zoiaz? Hobedo zuez jakitea. Eta zen osunek itxia. Megeratzia zure zain. Zer aldatzen diren gauzak. Bai, azkenean, ez da erropa bakarri da, tempoa, karo, ensaiotan ikuste dituzu pixkat igual, movimentuak eta nola funtzionatu dezaken, zu planteatzen desuna. Baina, jute zara pulitzen eta pulitzen eta pulitzen, eta da gozada bat. De repente, bai jantziak, argia, horrek dana, makillaje eta laguntzen dago asko, baina aktuazioak ere, ja poliki-poliki aktorea juten dira barneratzen bere nola daude momentu hortan, eta ze sentitze duten, eta de repente da, como, eta, sekuentzia burratu bendunean izan zen, esaten, venga, maio zera plateko hon bat, bestea, vale, venga, onartu zuen enekok, eta zare rodatzen da esatezu, hemen badago zehose potentea, ez? Eta, baina hori onena da aurretik ondo lantzea eta proposatzea, eta hori, oso ondo atera zain, izan zen nahiko erreza, ez? Porque ja, nik hasieratik argi ikusten eba izan behar zala hori, mina eta aldi berean zeuan amodioa, baina amorrua eta nasketa bat, ez? Eta tristura bebai, eta oso gogorra, ez? Baina, bueno, hori polita da, holako, eske, zine egitea oso polita da. Eske, holako momentua bizitze dituzu da, como, eske da oso polita, zine, da frustrantea batzutan bebai, eta hain behar dia aurkezpenak, eta hain behar da promozioa, baina ni nahi da beste pelikula bat rodatu, ja. Claro, porque eske da gozada bat, idazten dezu zerbait, eta jutezea pixkat hor sartzen, eta de repente, doi handitzen bezala, eta sinisten dozu, eta gero etortzen dira lankidea, eta azteza jolasten, eta da gozada bat, da benetan. Mira, beste gauzatxo bat indaguna pelikulan erakutsiko dutzuet, zenbat argazkietatik egin ditugun sekuentziak. Eta hau izan da ariketa bat oso polita indaguna. Ez? Txominen argazionetatik, sekuentzia hau hemendik, hau. Hemen ez, hau Karmele da. Eta, bueno, sukaldeko, ez, de repente esatzezu, zan zerbait, beti ikusi ditugu Eresonikako irudiak ni behintzat, hori, kantatzen, o autobusean, eta de repente, sukaldeko, ez, kotidianidade hori, ez. Baita,
Aldi berean, pelikula honetan egin dotena da bai pixkate epika garrakoa edo klandestinitatekoa edo pixkat saiestu eta elementu kotidianoak, isileko gauzak, ez? Erakutsi, ez? Igual alde horretatik da bai, gizonen mundutik aldendu eta emakumeen mundura eraman, ez? Eta, bueno, horre modu batera ez dela bere terrenora eramaten dau Karmelek, ez? Sukaldera, ez? Eta hau asko gustau jaten irudi hau, ez? Bai. Hemen ez, bertako irudia, bueno, hau be oso potentea da. Ez que hemen ikusten eban ja nazia pasetozela. Ez que aurpegian dago zerbait, o dago aurdun, eta diskutitu dute, porque berak nahi du eskondu berakin, baina Karmelek esan eskondu berakin, ez que da oso potentea emakume hau, Eukize banumia errefuxiatu entzako ospitale batean. Eta bera oso elizkoia zan, PNV-koa. Eta seguro nahizun eskondu, baina, osea, eta berak ez nahi, orduan hor, dago zerbait, eta hemen ere. Hor dago, zehose dago. Bai. Eta bukatzeko, azkenengo gauza bat, bale? Beira, dago sekuentzia bat, asko gustatzen jatena, dala nola aldatzen dan argia, Karakasetik, hori konturatuko zinaten pelikulan, edo ez dakit. Utzi ezaiozute arren baliari. Markatu, Amai eziri joan da, umia da hori. Markatu, Segi ezaiozute. Markatu, Nahi badezuteari. Amai eziri joan da, umia da hori. Markatu, Uf, baina lio, madre mia. Igual, aprobetxatu esateko argiak entzeko, eta hola kolorea ikusteko. Bale, oso ondo, bai. Esai ez mikrofonotik. Mesedez kenduko dezu argia, bajatuko dezu argia. Bale, hau da sekuentzia bat oso potentea, nik azkenian Karmele eta Txomin arteko imaginatu ditut euren konfliktoak eta nola izango ziren. Eta justo dia informaziorik ez dagoen momentuetan. Hori da nire espazioa sartzeko nire pelikula, ez? Orduan, Gare Karakasen bizidia ondo lana dakate bilak, komunitatean bizidia euskalduna, kantatze duten oizean behin, eramaten dia ondo bertako jendearekin, eta etortzen da sota kontatzera Euskal Herrira jungo dian, bai? Eta hemen izan zen Javi eta Bixon artean planteatugun gendun sekuentzia bat, non pasatzen garen Karakaseko koloreetatik Euskal Herrira sekuentzia batean. Eta hau ikusiko dugu eta bukatu ingo. Bale? Oso ondo. Utzi ezaiozute arren baliari. Amai eziri joan da, umia da hori. Segi ezaiozute, nahi badezuteari. Amai eziri joan da, Segi ezaiozute, nahi badezuteari. Estatu Batuetako gobernuagaz azkenean firmatu dugu kolaborazio akordioa. Ualaz presidente ordeak Agirreri agindu dutza. Aliaduek gerra irabazten badabe, Euskadiri askatasuna bueltako dotzala. Oso notizia hona da hori. Bai. Beste gauza bat kontako txuet. Beste gauza bat landu genduna asko Jabiketanik, zan aldatzea balorea,
aktoreen balorea eurak mugituta, ez? Da gauza bat ematen dula oso horreza, baina bere komplikazioa dazka. Orduan, sekuentzia horretan ere gauza asko daude. Oin Txomin ikusi zuen nola etorri dian kamarera, ez? Bale, ja argia kendu mesedez, oin zotan mugitu ingo da. Ara, eta beratzetik bera. Igual egoista xamarra izango nasa eskatza gaitik. Da neure proposizio onartuko bazen due baleiteke zuen bizitzakoan kasartzerik handiena izatea. Baie, bueltako sinateki Euskadira. Zango nahi izango midapena onartuzkeo informazio privilegiatua lortzeko oso aukera hona izango zenukete. Eta hok zein banduke? Bilbo espia alemanez beti omen dago. Batez portuko trafikoan informazio lortze dute nazientzat. Haiek identifikatzeko eskatu digute. Ero aliatuek neurriak hartu ditzaten. Frankoren erregimena jaustear dago. Bai, barrutik behar dutzagu bultza. Bengo zeuzi den. Aliatuek leister irabaziko da begerra. Da ordurako Frankori lurre bigundu behar dutzagu, bai azpitik. Orain da momentua. Da ez preokupau diruagaz. Geu egingo gara danan kargu. Zuk basek izun zotak Euskadira bueltatzia eskatuko soskula, ez da? Sankronisen proposamena jaso orduko lasabali kontongo zen. Da zeo zer komenta guztan, baina enekian zer erabakiko eben. Eta zen ez niemen azkenengo gauzekin enteratzen, ala? Ezin dugu hemen betirako tranquil bizi, jakindan geure jentea zelan dabien sufritzen. Diktadura amaitzeko aukera gitxi eukitabe. Saiatu egin beharko gintzatek ez. Badakizu ni pres nagoela Franko botatziarren edo zer gauza itxeko. Garai batean ez neban bitxan pentsauko. Baina hori diferentia da, Txomin. Bi semela baditxugu. Ta noiz arte gure dozu txoin. Entzun deutzazu sotari, orain da momentua. Gauzak okertzen badira, beti okiko dugu boltetako okera. Eta zuk ez dakazu beldurrek. Arriskutsua da. Ondo dakit hori. Baina ezin gara beti iesean ibili. Euskal Herrian gaude. Bai, izan zen super polita, porque azkenean elementu guzti horiek koordinatzea, ez, eta igual Txominen esaldiak, ez, esaten da banean, beti eukiko dugu bueltatzeko aukerai, bum! Como gezurra esaten naizea, ez, ez geha bueltatuko sekula, ez. Eta izan zen hainbeste gauza hola kontuan eukita, eta, bueno, ja, kolore hori bukatzen da sekuentzia batian, ez? Eta, holako sekuentziak egitea bada plazerra ondisa, ez? Eta gero ikusten dozu, eta ja postproduzioan eta lantzen dozu asko eta da gozada bat, ez? Bai. Eta, bueno, hoxe, izan da pelikula bat zaindu deguna asko, bai, hasieretik bukaera arte postproduzioan, eta ez dugu inkorrika, ez? Eta hori nik uste dut gero igartzen da, ez? Teknikoki zaindua dago, eta hoxe, nik uste dut ja, nahikoa, dauka gauza pio, baina gehizegi, torriz jatoz ondo pizkate rekopilatzea gauza hauek, porque dia gauza interesantiak, ez? Eta balantze bat bezala itxeko, ez? Eta, bueno, hori, eskerrik asko, eta, oxe, galdera ez dakidak azuen, baina, bueno. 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 Galdera ez dakidak azuen, baina, bueno.
Bai. Alde batetikan esan duzu liburua, ez? Baina beste aldetikan argazkiak, Karmelen anaiaren hori, ez? Ezkaba dagoenean, hori nondikan ateratzen da. Gehixen bate kirmenekin dau dokumentazio lan importantia, eta gero honik atzetik bai ere eman diot, segida pixkat, ez? Baina importantiena kirmenekin zeban, familiek argazki danak, Josuren testimonioak, dana dago kirmenek. Nik gero atera ditu gauza batzuk, baina bestela gehixen bat kirmenek. Kriston lan egin zeban idazteko liburua, bai. Beste galdera edo komentariorik inork badauka? Karo, ja txalo indo, eta Ja, karo. Ba, listo. Eskerrik asko. Eskerrik asko.